basoaren erdian etxe bat zegoen. Bertan, lanbide zoragarria zuen aitona bat bizi zen. Aitonari jostailugilea zen, eta egurrezko jostailuak egiten zituen. Inguru guztian ziren ezagunak haren lan apartak. Jostailugileak enkarguz egiten zuen lan. Oraingoan ostera, berarentzat izango den tximeleta bat egiten ari da. Egan egingo duen tximeleta koloretsua. Bukatze hartzeukan tximeleta jostailugileak. Egunak eta egunak eman ondoren egurra lantzen, margo tanta batzuk baino ez izaizkion falta. Alabaina, ustekabean tximeleta lurrera erori eta hegal bat apurtu zitzaion. Tximeleta konpontzen saiatu zen jostailugilea, baina ezin izan zion itsatsi hegala tximeletaren gorputzari. Beste norbaiten laguntza behar zuen. Tximeleta saskean sartu eta laguntza bila atera zen. Lehenengo kobazulo bateko sarrerara iritsi zen. Argia ikusi zuen kobazuloaren barruan, eta norbait kantuan ere somatu zuen.
Kobazuloan sorgin talde bat zegoen lapeko handi baten inguruan. Sugandilaren, izatxaren, puntaren punta. Matematikako irakaslearen galtzarreko gigetxo bat. Ia harrapatzen nau. Xoxokako ardi baten arkakusoaren hanka. Alkate jaunaren txakurraren gorotza. Iñaki Opaizaren igaketako txapela. Konagiluak emana. Ezteatzean Aizue, lagunduko diazuten tximeleta konpuntzen. Tximeleta baba? gauza seriak ezkia. Oioak. Esnea ematen jartzeizkiu. Behiak arratzak erruten jartzeizkiu. Arrainek egan egin dezaten ode guztien azpitik. Oitzu porta zitxan, ekartzak. Jostailu bila laguntza eskatu zien sorginei, baina konjura prestatu zuten. Inguruan jarri ziren guztiak eta tximeleta antzean sartu zuten, konjura bestu zioten. Konjuroaren ondorioz odei bat sortu zen, baina odeiak desagertzen ez zen ezer gertatu. Konjuroarekin ahalegindu zen berriro sorgin taldea, baina alferri. Jostailu bila tximeleta hartu eta nabietu zen berriro, laguntza bila, tximeletan saskian hartuta. Laguntza behar dut,
aintzira batera iritsi zen gure jostailugelea. Bertan, karpa koloretsu bat ikusi zuen. Zirku bat da! Zirkuan pailazoei eskatu zien lagunazta jostailugeleak. Pailazoek irribarrearen botika gomendatu zioten. Orduan ikuskizunarekin hasi ziren pailazoak.